Bueno, aurrekin harremana zela horrexea, oraingoa baino eskuzero biakoa, familiako gehiago, eta hortan bai, ni titulo gabe nintzen garai hartan. Etorri nintzen apaizaren ordez, dominazioaren ordez, eta beldurra genien inspektorek noski. Orduan, etxeko zapatilekin egoten ginen gela, goxo, kalerazirik eta etzion, baina etxeko zapatileak ekartzen genituen, oinetakoak erantzi da zer. Eta egun batean, abisatu zenuten, inspektora datorrela. Apaizaren etxetik etorri zen, ikasle bat korrekan abisatzera, inspektora zetorrela. Jone inspektora! Jone inspektora. Gelak ziren, ateak irekitzen ziren. Eta ireki edo itxi, banatu edo ez egiteko. Beraz, ateak ireki korrika batia, maixuz gela batean zion, ua bi gelakin jarri gumiak ondo zikiaren euskan, eta esan da, maixua, benetazko maixua, gaixorik zegoela. Eta nitaz, ez zuten hitzegin. Korrika frontoiki bera, aizpea da tabernara, preseni esan da. Preseni, behiratu inspektora pasatzen da nian abisatu, etxeko zapatilekin eta niki batekin korrika. Hotzak. Eta gero, bueno, inspektora etorreta ikusi zuen oso fundamentoz egina zegoela eta libre, urrengo nion, berriro gela da joateko moguan, baina larrigura galanta pasata, gogoratzen ditut horiek, ze jendeak esaten zuen. Eta gurasoek zer zioten? Olakoen aurrean eta jakinda horrelakoak gertara zitezkela eta? Bazekiten, baina arriskua hor zegoen. Garai haietan Franko hil horretik zen eta orduan garai haien beldurgarriak pasa genituen eta olako arriskuak, bai, eta gurasoak hor zeuden arrisku guztiarekin, bazekiten, hori hor zegoela. Baina, bueno, trampa ere, alde batetik, Lezoko hor bi eskola zuen, ezta, nazionalak zirenak eta horko gurasoak, Lezoko ikastolan zeuden gurasoak, danak pina batez ziren bezala, aipatu dudan bezala, ikastolak eman diona izan da, euskara mantentze hori, euskal ohiturak mantentzen lagundu du, ze, karo, beste aldetik nazionaletan nolakorik ez zegoen, eta, bide bat bai, orain dauzkagun guraso gehienak, begira, eta eraikuntza hoz, nundi datorren, lehengoko ikasle horiekatik, ikastola berria eman dio eta beraz, katea ez da eten. Katea ez da eten. Eta ez da dila eten, hau mantendu egin behar, eta gorde egin behar.